hauek inau niretzadia urteko eguni politenak. Erdi laino, erdi urdin, haize fresko dotore honekin, gustatzen zaizki. Gaur kontzertua duzu, inau? Ez. Gaur ez dago zu kontzertu. Ez, Eta kontzertu egunetan eta hurbiltzen zara ona, edo, ez dakit, nola da kontzertu egun baten aurreko ordu sorta hori? Nik asko zaitzen dute momentu hori. Goizan esnatu, paseo bat eman, goiz bazkaldu, pixka deskansatu. Saiatzen naiz heltzen kontzertuko momentu hortara nire onenean. Bai. Bueno, honena da guk orain eman behar duguna, zure lokala bisitatuz, zure sormen puntu ezagutuz. A ber. Eskerrik asko aukeragatik inau. Eskerrik asko zuen. Bazen, zen olako plazerra. Eguzki argitan hautsa izan. Jo, bainaut, asko gustatzen zain lekua, ze deigarri egiten zai gainera, zen olako biribiltasuna daukan hemen, Zabaian, etola, adreilu gorri hori baita. Hau lehen izan zen Antxe taberna. Ez dauki oso musika ona jartzen zuten gainera. Oso fama ona zeukan. Bere jauiak banan adreilua jarri zituen, nahi zuen pizkat Londreseko kaberneko taberna horien giroa. Rol hori dauka. Bueno, pareta hauek orduan denetarik ezagutu dute. Bai. Jo, zen olako lekua, zen olako, ez dakit, eta einauten musika guztiak, ez dakit, nondi datu zabestiak einaut? Hemen improvisatu izan dut asko. Eta gitarra hartu, eta melodiak eta atera, eta baina etxean ere bai, beti daukat gitarra bat eskinaren batean, eta momentu batean gitarra hartu, mobilarekin grabatu. Ez que, karo, kantuak ez dira etortzen batek nahi duenean, ez da inaut? Gustot badaudela input batzuk, zuk ez direna beti berdinak izaten, entzun dezakezu kanturen bat, eta horrek pizte dizu zeo zer, edo notiziaren bat, edo momentu batean, ez dakit, gertakizunen batek pizten dizu holan ezin egon bat edo zeo zer, bai. Momentu horiek musikari batentzat ikeragarriak izango dira, ez da? Nik uste batean zerbait jaso duzun, konexioa gertatu den momentu hori. Bai, nik uste sartzen garela obsesio puntu batean. Osea, momentu batean, badago sorkuntza momentuan puntu bat, ez da ona beste zer, ez da? Eta orduan denak balio dizu, eta denak eramate zaitu puntu hortara. Badago obsesio, sufrimendu, gozamen, orako nasketa bat ala uste dut. Beti izan zara horrela inaut, ala denborak aurrera egin duen aurrean, areagotzen ari den zama bada. Nik uste dut berezkoa badaukadala, nik eta ez bakarrik sorkuntzari aplikatuta. Nik uste dut izakeraz naizela, pizkate, olakoa txarrerako eta onerako. Eta nork esaten dio inauti, stop, inaut, ja badaukazu. Ez zara hobetzen ari zara buelta eman eta buelta eman gauza berari. Hori oso momentu zera izaten da, ze badago momentu bat kantu baten sorkuntzan edo iraikitzen aresten zarenean, ezabiltzana mejoratzen. Eta pizkat atzera ere joan zaitezke, inoiz gertatu izan zait, momentu batean esatea, itxoin. Guazen entzutera gaur egun teknikarekin hori egin daiteke, garai batean ez horren beste ez, baina nola esan duela 3 ordu kantu hau. Bai, behar izaten dut norbait, konfiantza emango didan, nik uste hori dela, Osea, sortzen ari naizenean, etortzen zain nire argi guztia, baina nire inseguriadak ere hor sartzen zaizkit eta batzutan, inseguriade horiek bultzatzen zaituztela behin eta berriz errepikatzera, ez? Eta behar duzu norbait, nahikoa da, esate dizuna, ez? Zeren arabera denbora ontako utxune hau eta orain tokatzen da diskoa? Nik uste badala emozio edo sentsazio abstrakto bat. Osa, barruan somatzen desuna behar bada utxune bat bete duzu, gertatu zaizkizunekin, bizi izan dituzunekin, eta somatzen duzu badaukat hau askatzeko beharra, ez da? Eta ni egia esan, garai batean ez. Garai batean behar nun sortzen egon, gero zuzenekotan ibili, eta zuzenekotan egonean ez nuen sekula gitarra bat hartzen sortzeko. Baina azkenengo hamarkadan, batez ere esango nuke, sorkuntza etengabekoa da. Orduan, gaur egun, bani joa betetzen bezala, eta iriste zait momentu bat esatekoa, orain jarriko nahi serio, eta horrek esan nahi du, fetxa batzuk lotuko ditugula, edo ja planin bat osatuko dugula, baina sorkuntza bulkada hori, nire kasuan ja etengabeko, nirekin dator. Horra aipatu duzu momentu batean etengabeko sorkuntza badagoela, kantuak badatoz,
Gero kantu horietako batzuk, agian, loturagatik, ari badakarretelako, agian diskorako baliokoak dira. Beste batzuk geratuko dira agian diskotik kanpo. Bai. Zer gertatzen dira kantu horiekin? Non dira? Nik uste dut kantu horiek ez direnak iristen, disko batean grabatzera, eta nik sentsazio daukate, nire teoria da, nire ipuina, ez dakit. Beharrezko pausuak direla kantu hortara iristeko. Batzuk zer ikusi edo lotura argiagoa edo zuzenagoa izan dezakete, beste batzuk ez. Baina badira, kantu horren bilaketa prozesu hortan... Bozetoak dira. Bai, eman beharreko pausuak. Ez dakit. Jo, Einaut, oso ondo gogoratzen dut oraindik ere nola ezagutu zintudan igande goiz batean. Donostian? Donostian. Han estudio Lesarre... Hori da. Alex Arduri elkarrezketa egin marion eskixuren inguruan, eta Alex Arduri egun hartan etorri zen 2 gaztetxorekin. Horietako batzu zinan, eta gero beste neska gazte bat, beltzarana gogoratzen dut gainera, eta esan zian, bueno, egon da Gernikan kantu lehiaketa bat gazteentzako, eta haue parte hartu dut eta nik uste dut hone funtzionatuko duela. Eta ekarri zuen, zuek lehiaketa hartan erabili zenuten abestia. Ezer ez da betiko. Zuk idatzitako kantua. Gero gu grabaziura irratian jartzen hasi ginen, jendeak erantzun bat eman zuen, gure zerrendetan sartu genuen, eta sekulako arrakasta gertatu zen ura Einaut. Bai. Kaset batetik hartutako grabazio. Eta gu ez ginen ezagunak, taldea esen ezagunak, kantu hori izan zen, ez da? Dudari gabe. Kantu hori oraindik bizi da Einaut, kantu hori oraindik ere Einauten bizitzan presente dago, badago. Bai. Joko dizut zati bat, jo izan dut, batzuetan joaten gara musikariak ikastetxeetan programa bat dago, eta juten naiz eskoletara eta horrela, eta hor jo izan dut, pixkat nire ibilbidean izan zelako, nire lehengo kantua, ez da? Nik sortu nuen lehengo kantua, eta hoi hartzuna izan zuen lehengo kantua, eta, bueno, estiman daukadan. Dudari gabe gero hori da, Kenzazpi garaian ere moldatu zenuten, eta... Hori da, Kenzazpiren lehengo diskoan grabatu gendut, ordura arte disko batean ere grabatu gabe, eta zen, kantu hau nunbait ere erregistratu behar duk grabatuta, ez da? Udazken arratsaldetan. Udazken arratsaldetan iluntzen duenean ostoak erortzen dira negartante moduan eta parke gutxetan azken bezarkadan zan izun dama etzela betiko gure artekoa bukatua dago. Buah! Ze gauza polita, Einaut! Oraindik ere ze indarra duen abesti honek. Bai. Hau goratzen ez, grabatu gendun Gor disketxarekin, da Marino Goñi gaitzen zuen, nola esate zion, la canción de campamento. Batzu nolako gauza bat egia da. Gainera, gitarra honekin, hau zure lehendabiziko gitarra haietako bada, ez da? Bai, gitarra hau berezia da, kariño handia diot, nire gurasoak ikastolako irakasle ziren biak, eta beraien soldata biak, hilabeteko soldata biak juntauta, bere garaian... Beraz gitarra serioa da. 250.000 pesetatan Granadako lutier batek eginda, eta ja, 36 urte izango ditu. Utzi dituzu hainbat kantu, hemen euskal kantutegian betirako geratuko dien horitako mordoska baina. Hori gauza polita da musikari batentzat, lehenago Ilargia, Itxasoa gara, hainbat abesti, ez? Bai, eta Ilargia aipatu dezula, gerora ere pizkat amodio gorroto harreman bat izan dut nik kantu horrekin. Ez zaila horik esan. Bai. Eta uste dute, kantu batekin identifikatu izan duten
entzun izan diot beste artista askori, ez da. Juan Carlos Perezi, lautellaturekin esaten. Bai, edo Mikel Laboak txoriak txorirekin baita ere, gerora kontatu izan didat, ez da. Osea, momentu batean ilargiarekin identifikatzen gintuzten, ilargia, ez? Gainera, ilargia bazen gure repertorioan, kantu romantiko ez dakiz zer, momentu batean, norberare nahi du, ez dakit, beste estilo batzuekin, beste mezu batzuekin baita ere identifikatzea, eta momentu batean, errepertoriotik atera genuen kantu hori Kenzazpirekin, izan genuen, ez dugu joko, eta gerora ni rekonsiliatu naiz kantu horrekin, eta ate pila bat ireki dizkigune kantua izan da, euskeraz ez dakin hainbat jendek ere kantatu izan duena, ez dakit. Oso eskertuta nago. Euskal Herrian, Katalunian ere bere bidea egin dako. Egin dut, nire bidea egin dute kantu horrekin, eta gaur egun nire sentitzen dut, eta oso harro nago kantu hori sortu izanaz, ez? Hor momentu batean maitasun gorroto, zure bizitzan hain importanteak izan diren gauzak etorrela, gaur egun norbaitek galdetzen dizunean, Einaut eta Kenzazpi zer, bueltatuko zarete? Ez dut planteatzen, baina egunaren arabera pizkatastun sortatu alzait, momentu batean, ez? Baina posa hundiaren ematen dit, ikusten dudalako jendeak talde hori baloratzen duela, maite duela, oraindik ere entzuten duela, eta talde hori niretzako oso talde importantea izan da, nire bizitzako talde importantena, ez da? Eman dizkidana postasun pila bat, eta pila bat erakutsi didana, ez da? Gaur egunen aizena ezin da ulertu, Kenzazpin bizitako hori gabe, ez da? Egia da, oraini beste inkietude musikal batzu dauzkat, eta horiek asetzen oso gustora nago. Urte batzu badira gainera. Bai, eta ni hor oso motivatuta sentitzen naiz, eta aurrera begira nago, ez nago atzera begira, ez da? Bueno, Einaut, disko berriarekin zatoz. Bai. Festina Lente. Hasi gaitezen izenburutik. Izenburua oso sugerente egitezan, oximoron bat da, pizkat askartu edo bizkortu lasaitasunez edo patxadas edo esan nahi duena, ez da? Eta literaturan eta uxuek askotan aipatu didan edo aipatu izan didan kontzeptu bat da, eta gano, eutxi tentsio horri, eta lasai utzi oso bidea egiten, ez, tentsio horri, ez, eta uste dute Bryce Dessnerrek eta David Txaminek diskontan eta diskoaren sorkuntza prozesuan edo osaketa prozesuan, grabaketa prozesuan, askotan erabili izan dugun termino bat dala, ez da? Ez Festina Lente bezala, baina bai bere zentzu horretan, ez da, esaterena, itxoin. Aguanta, ez dezala estanda egin oraindik, ez da? Eta behar bada kantu batean ez du inoiz estanda egingo zentzu horretan, ez da? Eutxi jozu tentsio horri, ez da? Eta oso interesgarria eta sugerentea egin zait, dinot, artistikoki, ez? Musikalki edo zer hortan. Eta gero iruditze zait, bizitza edo bizimodu hau, bizigaren gizarte zoro hau, badoala oso askar. Inkluso nik ere badukat sentsazioa, azkenengo garaietan nire bizitzarek ero askarrago dijoala. Badukatolako bertigo puntu bat sentitu, ze askar dijoan, ze askar pasatzen den denbora, ze askar pasatzen diren urteak, taldi berean somatzen dut gizartearen inputak eta ere norabide berean bultza egingo balute bezala. Gauzak orain eta gero badijoaz eta erabilita bota eta gauzak gero eta laburrago, gero eta askarrago. Momentua. Eta bada baita ere Festina Lente kontzeptua esatearena, aprobetxatu dezagun bizitza, badauka festina horre carpe diem puntu batetik, ez da festina bai, bizi momentua, eta bizi intensidadea handiarekin, ez da? Baina patxada puntu bat ere bai, esarri zaizu, euki momentu bat, desazeleratzeko baita ere, ez da? Eta disfrutatzeko eta begirada pizkata berazteko, patxada gehiagokin ingurura begiratzeko, sentitzeko. Momentu aipatzen hasita, zen olako instrumentoak ikusten ari naizen hemen? Bueno, zure lehen gitarra horietako bat hemen,
hor Gretsch zoragarri bat elektrika, Martin batzuk ere badaude hemen, han baxu elektriko bat, ordenadorean ere badaki gauza asko egiten duzula, eta bateria bat ere badaukazu. Bueno, pentsatzen dut, ja entxeatzen eta ari zaretela. Ba, hemen talde guztiakin batzen gara, orain hortan ari gara pizkat zuzenekoa prestatzen, eta David Gorosperena da bateria. Baina, bueno, ni berez kantatzen eta gitarra jotzen hasi horretik, bateria jotzen hasi nintzen. Benetan? Bueno, badakizu nola ispiluaren aurrean gitarrarekin hasten garen, lanok egin dugu hori. Ba, ni hortan hasi horretik, bateria jotzen nun, labadoraz baten, bomboa simulatzen, da hor zerak, eta lugarri izango zenaren prebietan, ni bateria baldortu gendun, eta Kenzazpiren soinu probetan, Jon Fresko geizten zan Aritzarregi teknikariaren gana, ikustera kanpoti bere bateria nola sonatzen zuen, eta nik probatzen nun bateria izugarri gustatzen zen. Hori esan da oso polita gelditzen da, hori orain demostratzea dutukatzen da. Aber, goazen nina, ikusi ezagun, ea nola ematen duzun, tambor, txapa eta bestelakoi. Bueno, kasunetan txaparik ez daukagu, ze bateriek txapak eraman egite dituzten. Bai, hori bada pizkat beraien gauza personal bat, eta... Bueno, nik Jon naiz, Aritzarregirekin hemenago, egin dezaguna proba, inaut. Justu gainera dia Jon Freskoren Kenzazpiren baketa mitikoak. Berak estaten zizun bezala, suave. Bai, esaten zian, markak usten izkiola bestela partxeari, eta suave jotzeko. Claro, Moni Fornozinekin ensaiatu da. A ver. Ez que kasi, hause bakarri falta zaigu ikustea inauten inguruan. Hause da urrengo diskoan etorrin ditekena. Bueno, diskoa inaut. Zuk diskoetan beti gehitzen duzu zerbait. Disko guztietan joan zara zerbait ezberdina gehitzen, Etxebarriarekin egin duzun lan aurrekoan, eta oraingo honetan hainbat nazioarteko musikari, eta benetan izen potolo esango dugu gainera, The National, Beirut, hainbat artistekin ari diren kantari eta musikariak ekarri dituzu zeure diskora. Konta iguzu hori pizkatxoa nola izan den? Ba, izan da pasada bat. Urtetako lana bere egin izketan aber noiz koinzidituko zuen, jende honekin egutei alotzea izaten da, datak zehaztea izaten da zailena. Baina gero izan da, benetan, nire sorkuntza prozesu intensoena. Nik orain arte bizi izan duan intensoena, unkigarriena, beraien konpromisoa ikustea hor, lanarekiko, nola egiten zuten lan, nola entzuten dinduten, nola nahi zuten beraien onena eman. Zalako jende handia eta biena mundu guztian inkreibla izan zen. Bere etxera etorri zen bazkaltzera, Braizen etxera etorri zen bazkaltzera Bruce Springsteen, eta jarri zion gure maketa. Eta Brucek entzutea maketa hori, bera izatea lehengo entzulea, bera izan zen lehengo entzulea, da, pizkatea, aipagarria da, ezta? Baina Braizek bere etxera Bruce Springsteen etorri, eta maketa hori jartzea, horrek ungitu egin ninduen, ezta? Bere konpromiso hori eta egiten ari ginenarekiko maitasun hori, ezta? Bueno, Bryce Dessner aipatzen ari gara, Beiruteko aipatzen ari gara, zeintzu dira gainontzekoak? Estudio hori, zer da estudio hori? Johannes Buffek ere parte hartu du baita esate baterako. Hau David Txalmin da teknikaria, Labeka izpen estudioa da, beraien diskoak eta grabatzen dituzten estudioa, eta gero, The National berak ere hemen jira egin izan duenetan, estudio hortan ensaiatu izan du, eta material oso ona daukate. Eta pizkat beraiek, Katia eta David izan dira pizkat babestu dutenak proiektu hau, ezta? Labekek, ezta? Katia Labekek. Beraiek egin dute lotura musikari hoiekin, Braizekin, eta pizkat errestu dute, beraien etxea utzi digute, azkenean. Guztia posible egiteko. Eta inaut, zu zaren musikaria izan da hemen Euskal Herrian, nazioarteko alako izenak albora ekarrita, eroso sentitu zara, zuk iritsi nahi zenuen puntura eraman dituzu hauek, ala, ez dakit, zeu ere utzi zara eraman azazu edo, nola egiten da lotura hori, zuen arteko lotura hori? Ba, uste dute eraman ditugula kantuak oso puntu interesgarri batera. Esango nuke gainera, gehien harritu ninduen ze askar, nola ulertzen zuten kantuaren kontzeptu hori, eta ze askar iristen ginen puntu hortara, ez da? Eta nik uste dut beraiekin hitz egiteko modua gainera, esan horren beste hemen zati hontan nahi dute indar gehiago edo zera gehiago. Denbora guztien esaten zidaten, zertaz hitz egingo duzu hemen? Zein izango da letraren bitartez eman nahi duzun mesua edo zein da, ez da?
Eta hortik egiten genuen Musika egokitu musarekiko behar da itzulpena. horretara. Eta denbora guztian gainera, entzuten ninduten, galdetzen zidaten, nik esaten nuen guztia kontutan hartzen zuten, aberasten zuten, ematen zizkidaten aukera desberdinak. Denbora guztian jarri nauten ni sorkuntza prozesuaren zentroan. Beraz, oso eroso sentitu naiz, eta claro, nik ikusten nuen beraien jakintza guztia eta beraien alegin guztia jartzen ari zirela egiten ari ginen hortan. Orduan, nindengon, benetan, usuek etxera bueltatzen nintzenean, beti izaten zidan. Estudiotik bueltatzen zinenean, beti etortzen zinean, beti baina hoiekin. Eta oraingoan, lehengo aldia, bueltatzen nintzen, batezun, ez dakit, sauna edo lako espa batetik bueltatzen nintzala. Bueltatzen nintzen, erabat eskertua eta ez dakit hor, unkituta. Jo, zen olako gauza. Bueno, estudio hortan grabatu dituzu instrumentu guztiak, bertan sortu da diskoan erakutsiko den magia, gainera disko ezberdina izango da. Eta zuzenean grabatu dira oinarri guztiak, elkarrekin jotzen. Deno batera, zuzeneko batean. Eta gero toma honenak aukeratu, eta izan da oso prozesu interesgarria, bai. Dena eta boza ere zuzenean bertan. Bosa, ahotsak hemen grabatu ditugu, estudio honetan. Bai, nik oraindik... Hemen bertan grabatu dira bozak? Bai, sorkuntza prozesu hortara oraindik letra bukatu gabetara manituen, hainbat letra idatzi gabeta bar. Orduan nik denbora bat behar nuen guzti hori prestatzeko, eta Davidek esan zidan, grabatu itzazu zure estudioan. Niri pizkate harritu nindun, baina hemen proba batzuk egin genituen, geroan beraien prozesadoretatik eta pasa, eta ikusi zuren, hori gelditu gozala oso ondo. Aukera ban zidaten hemen, nahi denbora, gehiagita dana. Intimidadean, karo, buelta eta buelta eta buelta. Baina lehen aipatu dugun obsesioietatik ezertuta nik faltan bota dut norbait, esango zidan nahiko da. Osea, batzuetan behar da figura hori eta hori bai bota dut faltan. Baina, bai, aldi berean astipila bat izan du, denbora nahi gauzak eta nik uste dut koroak batez ere, inoiz ez bezala landu ditu dela, eta mikrofon hortan dago hortxe grabatu ditut ahots guztiak. Batzutan kanpoko soinuak ere sortzen zitzaizkidan, norbait emeti pasatzen dela ume batzu jeisten eta oso nabarmenak ez direnak hortxe diskoan ere. Hori geratzen da diskoaren literatura. Horri usuek emango dio kolore bat, hori geratuko da historiarako. Bai, ez dakit. Historiarako geratu dela mikrofon hori, mesedez. Entzuko zintuzke gustora mikrofon horretan. Bai, igual joko dizuet kantu berri baten zatitxo bat edo. Gure partitik eskarrik asko besterik ez. Bai. Eskarrik asko eta eskarrik asko. Aprobatzen ari naiz gainera holan afinazio desberdin batzuk eta. A ver. Bat leio ertzea kontu zibili erori gabe hankapuntetan zaila zaitezke egiakorra iritsi arte egiak ez du beti agintzen alda ezinik ez dago ezer egia bat da igatu arte igatu arte igatu arte
Ze gauza polita. Laburtu dut, suposatzen nahiko izango dela, ez da? Nahikoa. Ze gauza polita. Hiru bertso Gaina, dira.